daukagun guk, gauero altxorraren bila. Joaten gara, ze gertatuko da Miluzen. Zakuaren bila eta altxorraren bila oso ondo pasatzen dugulako. Ondare kulturala zaintzera gatoz. Ze polita. Bai. Ondarea beti zaintzen dugu. Bai. Altxorrik handiena horixe baita. Lotura dako gero kontatuko dizuetan gauza batekin, baina hemen txegatoz gure ondare kulturala zaintzen, horretarako euren laguntza ezinbestekoa da. Zemoz mutilek, Koldo eta Iñaki. Ondo. Ongi etorri, 7. saioa. 1.451 euro zuen markagailuan. Horrek erakusten du Koldo oso ondo zabiltzatela, Miluzen. Bueno, gustura gabiz. Egia esateko diferentzia handia dago. Lehenengo saiotik, saio honetara. Nervioak eta ja, kontrolpean edo adozkagu. Iñaki, ondo pasatzeko gogoz, orduan gaur be? Bai, gaur be. Ederto, ongi etorri, bikote. Eskerrik asko. Edorta eta Aitor bestetik bigarren ez, Miluzen. Zuek ere altxorraren bila, Edorta? Bai. Bai? Badukazue pirata zen hori? Ni oso pirata naiz. Oso pirata zara, eh? Oso. Bezalde, Aitor, zu zintzoagoa edo zuk ere baduzu piratatik? Ez, ni oso zintzoa naiz. Vale, bueno, ez dakiz ere egiten dudan honen ondo. Ja. Egiten duzu elkarren ondoan, lan besteago beste, aekan aritzen zaretelako, lanak batu eta bigarren ez erabaki duzue Miluzera etortzea, ezkara da mutu, bigarren saiakera honetaz, ezta? Momentuz ez. Momentuz ez, bi saio dirurik ez dugu lortu, ea gaurkoan? Ja ba. Ados, animo bigote. Etorri berri, Barakaldotik. Aita labak, ze moduz? Ondo. Garazi, ze ondo? Bai. Aita gaz etortzera animatu zara, Bai, izan da apur bat egiteko goza ezberdin bat. Bueno, jo, Matin, horrek esan nahi du, oso ondo kupontza zariela. Bai. Bai, eta ikusten duzuela Miluze, eta esan duzuela, guk horreingo duke zeo zer, Niri konfesatu diate, ez dut esango nor, baina bietako batek ondo pasa nahi duela, eta besteak dirua irabazi nahi duela. Zein da zein? Nahi duzu? Venga. Bueno, nik esango dut John Martin oso ondo pasatzeko prest etorri dela. Eta Garazi, bueno, tira, ikusiko dugu. Garazik paga extra bat nahi duela, albada. Hombre. Ondo, Garazi bestak beste, biologia ikasten. Ez, ikasi nahi dut. Ikasi Nahi duzu. Erize batxilerguen zauz, ondaino. Ah. Ikasi nahi zu, eta zein da plana, etorkizunera begira? Ba, ez dakit, igual Parkinsoneko sendagaia aurkitzea edo... begira. Gaixotasun neurologiko batzuena. Ez da plan makala, esan. Eta gero guk esango Miluzetik pasa zan, Ui, ama. Ze kategoria egoten zan hemen, Unibertsitatean lanien? Bai. Kimika fakultatean hemen Donostian nabil. Oso ondo. Ongi etorri bikote, zer erra, zuek hemen izatien. Eta altxorrak aipatu ditugu, nola ez, ezin aztu, etxekoak ere, altxorrik handienak zuek baizarete. Guatzen astera, Miluze astera doa, guatzen! Bezan dugu, ni oso zale naiz eta oso fana, ondare kulturalaren saltzaileak dira, komunitate baten memoria gordetzen duten museoan oso zale naiz. Museoak? Oso. Koldo Iñaki, baten bat holan, aipatzeko, museoren bat? Bai, batzuk. Gustoko duzuen baten bat? Gomendio bat etxekueri. Home, Guggenheim oso ondo dau. Eta gainera orain beti ukitzen dituzte, ezta? Erakusketa bereziak eta hori. Baina batez urte hau indartsu dator, 2023 eta ikusteko moduko erakusketa zoragarri nazioartekoekin. Bale, altxorrak gordeta museo ezberdinetan eta horiek aurkitu beharko ditugu, ordu maira. Badue, Iñaki eta pareak osatzen hasiko gara, gaurko Miluzen, eskutatutako altxorrak izango dibe bai. Ondo ikusi, Iñaki, zegaz hasi, guazen, denpora. Bueno. Akuariuma. Balea ez zurdura. Oso ondo. Guggenheim Bilbao. Denboraren materia. Opa, Koldo. Arabako Arkeologia Museua. Santa Mariako esmalte erretaula. Ez? Txillida leku. Lotura 32. Ondo, Koldo. Arabako Arkeologia Museua. Zaldunaren hilarria. Bikain. Mauleko Gaztelua. Matalasen ziega. Aralarko Baseliza. Santa Maria. Zaigu sartu. Zorri, Iñaki. Oso ondo. Azken altxor horrek izena ere luze xamarra baitzuen, ez zaigu seigarrena sartu. Baina zoragarri, Txillida lekun dago lotura 32, Eduardok 98an
eraikitako eskultura hori, Mauleko gazteluan Matalasen ziega, 17. mendean bertan izan baitzuten preso Matalaz, Arabako Arkeologia Museoan Zaldunaren Harria Gasteizen ikusgai, Guggenheim Bilbaon Demoraren Materia Richard Serraren lan eskultoriko dotorea, Aralarko baselizan, eta hau zen falta ditaiguna Santa Mariako esmalte erretaula, Europako erdiaroko, edernetako bat, eta akuariumean bereiz balearen ezurdura, nola ez? Sondo, altxor guztia ez, baina ia osorik bai, 50 puntu zuentzat! Kondo eta Iñaki betiko moduen, Edorta Aitor beste horren beste beharko genuke, museoekin jarraituko dugu. Badue, Edorta lekura, Aitor egin beharreko lotura, museoak zeri buruzkoak diren, kasu honetan. Guazen, denpora. Artiun, Arte garaikidea. Osondo, Oiaso, Erromatarrak. bikain. Ontza, Ontza. Kimika, fisika eta zoologia. Ez. Nautilus Museoa, Euskal Kostaldea. Osondo, Aitor. Ontza, Txotxongiloak. Laboratorium, Kimika, fisika eta zoologia. Osondo, Ontza, Naturzientziak. bai? Topik, Txotxongiloak. Bai, ontza ondo kokatzen kosta zaigu, ontza eta naturzientziak lotu behar ziren noski Mañarian dagoen museoan, Topik eta Txotxongiloak Tolosan dago museo hau, Europako bakarrenetako bat, arroak baigara, Tolosarrak, noski. Oiaso, Irunen dagoen Erromatarrei buruzko museoa, Nautilusen, Mutrikun, Euskal Kostaldea dute, aipagai laboratoriumen berriz Bergaran, kimika, fisika eta zoologia lantzen da, eta Artium, arte garaikidearen Gasteizko museoa. Haze museoko 2 pieza zuek ere, 60 puntu! Pareak osatzeko momentua, garazi oso atletik zali zara. Bai. Museuen eta gonzara, atletikako Ez, piezak eta museoan ez, ikusten? baina San Mamesen beti. San Mamesen beti. Ondo, osasunako haitxe. Bai. Eta zer moduz, bion artean eta? Oso ondo. Osasuna beti hobeagoa da. Naiz eta galdu beti goian. Oso. Beti goian. Bueno, museoekin jarraituko dugun ordu, Maira. Ni. Garazi hartu leku mesedez. Museoak dagokien herrietan kokatu beharko ditugu. Kasu honetan, 3. ariketa, ezberdina izango da, baina museoekin jarraituz. Guazen, denpora. Sorginen museoa, Zugarramurdi, Oso ondo. Burdinbidearen Euskal Museoa, Azpeitia, Ardoaren Museoa, Herri Berri, Oso ondo. Ezpiaren Museoa, Zestoa, Ez. Fournier Karta Museoa, Gasteiz, Oso ondo. Eztiaren Museoa, Murgia, Ekainberri, Zestoa. Ze ondo. Hau da, Atletik eta osasuna elkarlanean ikusi ditugu eta elkarlan hona izan da gainera Ardoaren museoa Nafarroan herri berri baitago, Burdinbidearen Euskal Museoa Azpeitian, Urolako trenaren geltoki zaharrean bertan kokatua, Sorginen museoa Zugarramurdin, 2007an irekitako museoa, Fournier karta famatuen museoa Gasteizen, Ekainberri, Ekaingo kobaren erreplika zestoan bertan bisita egiteke, eta Eztiaren museoa Murgian. Gozo zuek ere, Eztiaren pare 60 puntu bilduta. Oso ondo. Erdo! Eta izin. maila! Sekulakoa. Zen maila. Maila bikaina. Museoan erakusteko moduko lehiakideak zuek. Eta museoko artelanen pare isilik orain. Nork hartuko du lekua? Koldo, ondo. Goza dezagun. Ikusentzunezko artea zorain. Denbora. Imintzio kasita. Korrikalaria, motorzalea, bizikleta, ziklista, Zertari? velodromoa, Ez? zinta, sprinta, Bai! Koldo. besua, errojua, azala, gaixotasuna, Bai, ondo Iñaki? askura. Bai, zer da? Eksema bat, eritema bat, Biro. Izena? ez dakit. Ja, Medikua da, eta? Bai. Beste bat.
tunela, autopista, Ez? zubia, Ondo hori da. Zeitzen alda hori? bai, osea, puestu elektrikoa. Bai, edo- zer Bai, zer da kontzeptua? Elektrizitatea. Bai. Bai, horixe. Demora gutxi, marratzen hasteko ere. Torri, ondo? Dermatitiza. Dermatitiza. Bai. Dermatitiza eta aipatu dugu Iñaki Arrasateko ospitalean Bai. medikulanetan ari dela. Nik irudikatu dut, igual pazienteren bat etorriko zaizula horrela, imintzioka. Zer daukazuta? Zu asmatu nahian, ez da? Dermatitiza ez, bestea katarroa. Bueno, ondo, 2, 40 puntu! Bikain, bikain. Eta edorta eta Aitorri ikasle asko gaekan imintzioka ere bai, ez da? Bai, batez be. Ze pentsatzen ari diren adierazi nahian eta bar. Nor hartuko du lekua? Nik. Edortak, oso ondo? Orain, zuek izango zarete, ikasle eta irakasle dena aldi berean, ea zenbat puntu lortzen ditugun. Animo Edorta, hortxe kontzeptuak, denbora. Sakatu bat. Hori da. Marratzen hasiko gara. Zer da hori, Aitor? Kanpaia. Joarea. Botilla, botijoa. Ez. Ondo. Bota, izuri. Ez. Lapikoa. Ez. Berotu, egosi. Bai, zer da? Tapa, kafea, Ez. kafeontzi. Aldatu Ontzia. Edorta. Aurikularrak. Musika teknikaria. Bai, Bai, soinu teknikari bai. oso, no? Kartzela, sarea. Bero. Bero. Esia. Esia, Bai. bikain. Bai. Apa, Edorta. Dantza, dantzaria. Ez. Gimnasia. Bero. Bero. Zer da hori? Segi, Edorta. Tumba. Ez. Bero. Ai, Bai, Aitor. ai. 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 Ai, Ai. aerobik. Aerobika! Ai, hortxe zegoen. Aerobik irakasle bereziki dinamikoa, Edorta, gainera. Oso irribarretxu eta... Claro, Irakaslin garrantziz ere, bai, segurako, aerobik egiten. Eta Bai. bide batez baita soinu teknikariena ere. Zelana egite duten, zuzenekoetan. Denetik egin, behar da? 2, 40, jau pasuek! Bikain. Garazi eta Jon Makin, atletik eta osasuna eta atletik. Nor da bereziki imintziotan trebea? Bueno, ni joanen naiz. Ja, Vale. bea edo ez, oi... Jon Makin, bai. Segi hartu lekua. Eta ea aita alaba konexio hori ere baliatzen dugun. A ver. Ezinbesteko baita proba honetan, ezemat puntu biltzen dituzuen. Animo Jon Makin, hortxe kontzeptuak, denbora. Irakin, Bai. Jo, oso ondo. izarra, Ez? espazioa. Bizera, Oso, Bai. ondo. hegaztia, Bai. itxasokoa. Zer, garazi? Bai. Bai. Ai, Bai. Nola da? txingorra, euria, Venga, Bero. elurra. Zer. Elur maluta, ondo. Bai. Ah, bueno. Bizkor, garazi, zer da? Ai, joe. Gaviota, bai. Bai? Es que no Eta euskaraz? me gogoran. Bai, kaioa, torri. Bai. Bai. Kaioa, itxartxoria, antzeta. Bai. Ontzat eman genezangen lehentxeago ere, baina gozatzen jarrai ditu nahi genuen. Jon Makinen mimika saio ikusgarriarekin. Baina oso ondo, ederto, Hitchcock be, ja, kastinerako prest, Venga, la noi puntu, oso ondo. Gain! Eta
hitz eskutu dator gure hirugarren proba, eta momentu zatzetik, Koldo eta Iñaki. Ia, aldatzen dugun egoera hori. Badatoz, zuen hitzak, denbora. Sartakinean, Arrotza, ekintza, frijitu. Oso ondo. ahatea, Gibela, baserrietan, baserrietan, bate, hegaztia, antzara, bestea, ez dakit, beste bat. arrautzak, Arrotzak, olioak ez. antzekoa, Oliaskoa, Bai. Sorry, Koldo. traketxa. Asko estutzen baitu garuna, proba honek ere, eta estutu, baina tira, sartu dituzu bi kontzeptu bintzat, frijitua eta oliaskoa sartu dut zaizkigu, Koldo, sufrituta, Bai. Baina merezitako puntuak, 40 denera! Edorta eta Aitor jarriko ditugu orain lanien, eta badu, Aitor, Bai. lekure, ederto. Ia, zeuen arteko konexio hori. Dantzan jartzen dugun. Hau Aitor, denpara. Ebakuntza, medikoa, ostean, errehabilitazioa, antzekoa, zainketa, eskolan, beste bat, suspenditu, azterketa, ostean, emaitza, beste bat. beste bat, E-mail, emezua, zaharra, gutuna, berriagoa, posta, paperes, postala, makina, fasa, Oso ondo, oso ondo. pistola, Sorry, Aitor, errekuperazioa. Errekuperazioa entrabatu gara, kurtsuet. Eta frustrazio apur bat ere bai, Aitorren aurpegian, proba bukatu bezalaxe. Ze Aitor? Arna sartu, garrantzitsua baita hori ere. Oso Bai, garrantzitsua. errekuperazioa hori behar genuen, ebakuntza bat egin ostean edo azterketa suspendituta gero, ala egin behar izan delako. Tira, azkenean faxa sartu da eta Ondo. 20 puntu zuentzat. Oso ondo, Eta gaurkoan nabarmen, hitz ezkutuaren proba, pasioak bizten ari da. oso ondo, oso ondo. Guazen ordu, Maira? Ni berriz. Amasin, barriro. Garazi zeukera bakizu, zelan egiten diren mugimenduak edo zer? Bai, agintzen zu bikotien. A ber, Apurbet bai. Bai. Bai, Vale. bai. Ez Eta dugu aitak, eskutatuko, hogei bai. ditu, ez dago, ez dela. Sorte hon, guazen, denpara. Itxasoa, Olatua, kontxa, ondartza, Oso ondo. jateko, madaria, bexamela, lasaña, ogi, kroketa, Bai? kofrean, altxorra, Oso ondo. C, beroa, B, zeberio, molekulak, Sorri, gamatxin, sorri. bai, ez nengo ditu behar nintzen. Vitamina, garazi. Vitamina zen azkena, oso ondo, Baina egia, C esan da, esan du garazik, C, beroa. Beroa gatu, garazik? Akaso hori izango da, bai? Izezutuak sekretu asko argitzen dituelako. Baina, altxorra, kroketa, ondartza... Mundial, 60 puntu zuentzat! oso ondo. Markagailuak nola dauden ikusiko dugu tribuaren berben aurretik. 120 puntu, Koldo eta Iñakiren markagailuan. Edortak eta Aitorrek 120 puntu. Garazik eta Jon Matxinek 200 puntu. Eta da datoz tribuaren berbak. Koldo ba, zeurekin hasiko gara. Tribuaren berbak zeu erantzuten lehena, adidanok, erreboteak edo baldin badaude. Doinu askorekin dator, lehenengo tablau. Guazen, Koldo, sorte don, denpora. Atabalaren hotxa. Tantantana, Atabalaren hotxa. Porronpona, Edorta? Atabalaren hotxa. txukuntxuna,
Atabalaren hotxa. Garrapata. Danborraren hotxa. Tantantana. Garazi? Atabalaren hotxa. Garrapata. Danborraren hotxa. Porronpona. Gitarraren hotxa. Txukutuna. Atabalaren hotxa. Tarrapata, Danborraren hotxa. porronponta, Gitarraren hotxa. Bota? txurrututa, ez. Zarran. Hace orkesta hemen, Eta zebat errebotearen zarata nabarmen. Denak ere tankerakoak baitira, baina bagoitzari berea dagokio. Azkenean, akatsa eginda, punturik ez dugu banatu taula honetan. Estima! Bigarren taula, edorta. Zeu hasi erantzuten, eta badator taula, denpora. Nekez, astiro. Tirritarra. Nekez, astiro. Klinklanklon. Garazi? Nekez, astiro. Utikan. Nekez, astiro. Zarratza eta ina, ez dute ongi ikusten. Ez. Koldo? Nekez, astiro. Errest. Norbait bidaltzeko oiua. Norbait? Bidaltzeko oiua. Utikan. Postasunaren oiua. Iufala. Puskarraren hotxa. Tirritarra. Txamponaren hotxa. Klinklanklon. Txizaren hotxa. Bizbiz. Ondo, Koldo. Hau bai, Gertukoagoak izan zaizkigu soinu guztiak. Postasunaren anola da, Koldo? Iufala. Iufala! Errogita bat puntu zuentzat, esatu! Hirugarren taula, Garazi. Zeu hasi erantzuten, eta, bueno, momentuz, badaukazue, errenta be bai, eutxi, puntu gehiagorekin, guazten denpora. Zalantzan. Ez da Zalantzan. Zigzag, Koldo? Zalantzan. Txar. Zalantzan. Zilintzintzin, Plazeraren hotxa. zirritzarrat, Edorta? Zalantzan. Zilintzin. Plazeraren hotxa. Dirdir. Zalantzan. Zilintzin. Plazeraren hotxa. Distiraren hotxa. Dirdir. Zurrumurruaren hotxa. Txar. Plazeraren hotxa, bueno, bakoitzak izango du bere, baina oroar, esaten da horrekin bat gentozke. Azkena ez da sartu demoraz kanpo, beraz, 3rekin 30 puntu zuentzat. Eta markagailuak honela geratu zaizkigu, 180 puntu bildu dituzte, Koldok eta Iñakik, Edortak eta Aitorrek 150, Garazi Jon Matxin 200 puntu oso ondo. Edorta eta Aitor! Plazerraren hotxa, bada, ezak izainen atxekabearen hotxa. Ez dut esango. Ez du esango ez da, Aitorrek, saiotik ateratakoan. Bai. Gertu ginen 30 puntura geratu gara. Bigarrenez, mi luzera etorrita, aipagarria bereziki aurreko hartan egin zenuten ibilbidea. Sekulakoa. 14 saio gurean egin da gero 11.845 euro. Historiako gure supertxapeldunetako Hiru bikote zaku bat. eraman da. Bai. Hiru zaku izan ziren, bata bestearen segidan. Bigarren ibilbide honetan, 2 saio eta dirurik bat ere ez. Baina, berriz etorri izanaren esperientzia, bai, Aitor eta ez da gutxi, ez da? Bai. Pozik eta kontentu? Bai, gustora goaz. Fenomeno. Edorta Aitor, eskerrik asko, tortziaren plazer bat. Mila esker! Tira, Jaski, aurrera egin aurretik, geldialditxo bat egin barra daukagu Auriz Berrin. Leku ederra, magikoa oso. Magikoa eta gauza bitxiak ere gertatzen dira bertan. Duela gutxi, omenaldi berezi bat egin dute, omendu dituzte doministikuak. Entzun arretaz, bai, doministikuak omendu dituzte, ala irakurri dugu gu Pirineoa sare sozialetan. Honela dio testuak, Maider Ardanaz eta Joseba Erro doministikuak omenduko ditu Auriz Berrik, Biarritzeko munduko pilota txapelketatik bueltan, eta bar, zer da kontua? Biarritzeko munduko pilota txapelketan dominak irabazi zituztela, alegia, dominadunak omendu behar zituzen, baina akats bat tarteko doministikoak ere omendu dituzte. Alegia, Auriz Berrira joan eta
elur ingurua da, Bai, ura, bai. oztu eta doministiko eginez gero, bakizue plazan ja, Saria dago, ja. aurrezkoa dantzatuko dizuete, eta bar, zoragarria, eta eskerrak eman behar dizkiogu noski erronkariko bilo gorrori, hau guztia gurekin parte katzeagatik, noski? Ederra, bigarren fasea, Polita. zerotik hasiko gara. Kontroteinak ila lasaituta eta barreka doministikoa gora eta Bai, ez da orain bai, Orain bai, ja, Bai. leku hartuta. Grazillo Matxin, ze moduz? Orain hobeto. Etorri, pasatu bigarren fasera, oinasko zobeto. Bai, bai. Bai. Bale, osondo, segi gozatzen. Hori da, gozatzen eta puntua pilatzen, batez ere, Koldeñaki, definizio datoz eta, jok prest? Ia ba, denbora. Lurrazaleko sakonuneetan pilatzen den ur multzoa. Urmaela. Bai, mototxa duen mami horiko fruta. Horiko fruta. Anana. Anana, tomate, letxuga, tipula eta atun ogitartekoaren izenapena. Tomatea, letxuga, tipula, atuna, ogitartean. Hori da ogitarteko. Vegetala. Oso ondo. Izaki baten egiteko edo aritzeko gaitasun edo ahalmen fisikoa. Indarra. Bai horixe, txalapartaren jarioa. Txalaparta... Txakuna. Jakuna, ondo. Itxasoan topatuz gero, min eman dieza gukena. Marmoka. Ondo, berriak eta argibideak edatzeko bidea. Edabidea. Edabidea. Ospetsuak goratzen eta beheratzen omen dituena. Fama. Fama, nazioarteko unitate sistemako oinarrizko unitatea. Metroa. Metroa, bai, aktorek maiz aldatzen dute. Orrazkera. Oso ondo, Bitu, WhatsAppien bialdu koldo adibidez zuk neuri. Geratuko gara bokailo vegetala dateko? Da nire erantzuna izango litzateke. Bai. Bederatzirekin eta 80 punturekin ia egiten dira zuen bebai. 80 puntu! Gero egia da, taberna batetik bestera, vegetalean ere zenbat aldaera. Ja bai, ezeo nadan, berez. Vegetalaren izenean, arrautza prejitua, beikonare botatzen diote, denak gabitzen da bertan. Eta dena goxoa, Ondo, puntu gozez, garazi da Jon Matxin? Bai, bai. Ez da? Agizu hortarako definizio mordo bat asmatu beharra dago. Txanaka, lemiziko zuretzat garazi? Prest? Bai. Guazen ba, denbora. Taberna gehienetan badagoela diote karteltxoek. Salda. Salda badago, bai. Lehenengoa Edisoni piztu zitzaion. Bombilla. Bombilla. Astro batek beste astro baten inguruan egiten duen ibilbidea. Orbita. Bikain. Lanean erabiltzen den tresna. Tresna edo... Erraminta. Erreminta, bai. Grezia eta Turkiaren arteko itxasoa. Itxaso... Hebreoa. Antzekoa. Probatu? Hebrea. Ez? Hebroa. Egeoa. Sudurretik edo ahotik hartuko duzuna. Airea. Arnasa. Arnasa, hori bai. Batzuetan ahoan jartzea komeni dena. Kremaiera. Kremailera, bikain. Txakurrak norenak diren jakiteko daramaten gailua. Mikrotxipa. Osondo, jubilatuek egonaldi ederrak egiten dituzte bertan. Kafetegia. Kafetegia, ondo? Baita unibertsitateko ikaslek ere. Bai, Jende asko, bai. kafetegia. Eta geratuko gara bestak beste bombilla eile, makillaje eile, baina gero ikusi dugu be bai, kremailera iele. Honelako gauzek asko txunditzen alderako, ze ondo. Ederto. Harri-harriak. Bai, hablan datu biografiko bat. Zazpi, 70 puntu! Ortografia zalea naiz. Bai? Bai, maite dut. Ortografia eta batez ere maite dut akatsik ez egitea. Sufritzen duzu orduan askotan, ez da? Bai. WhatsAppak eta... Bai, bat emat ligatzen eta ja ortografia akatsa eta... Horrela ez, Ilaskirekin horrela ez, Egingo dugu, eroglifikoak. Eta eroglifikoak asmatuta be, ze sexy jartzen zareten danok. Orduen egin alegin berezi bat. Gaur Iñakik soinean darama bat, lanera. Zera esaten da, txuletia. Txuletea, ze esan nahi du horrek? Eroglifiko... Ezin da esan. Ezin da esan, eroglifikoa da. Gero Ze ondo. ia aitortzen duen. Ondo. Saiatuko gara asmatzen gu ere, Ederto, lehenengo eroglifikoa dator, denpora. Nongoa da? Lego... Bai? Legorreta. Segi? Legorretakoa. Hori bai, oso ondo. Legoko piezak goian irakurri beharra zegoen. Lego, re, nota eta takoa. Andele, takoa. Bueno, eta legorretarrei oparitan, eroglifiko hau ere. Euren naziotasuna eta argitzeko, erabili. Nongo azara, hortxe eroglifikoa. Kamiseta bat egin. Bigarren eroglifiko dator, denpora.
Nolakoa da haren aurpegia? Iriak. Zemat? Bilak. Biribila. Bai, oso ondo. Iriak, iri bat, biribila. Nota, biribila, Begi oso ondo. biribila. Bai, kasu honetan takoa baino taloa. Badago jendea, Bai. Hola. Talo face. Bai. Polita. Adinarekin badu ebe bai, Baita ere. Esango dizut, Eta talo asko janda, Cesarik. Talo ipurdia, pentsa. Hirugarren eroglifikoa, denpara. Nola du izena? Ze ikusten da? Bai? Geroa. Eba da erantzuna entzati? Ze ikusten da? Elena. Bai, oso ondo. Wow! Elena. Podio bat ikusten genuen, eta eletra lehena da. Elena. Oso ondo, Koldo, ikusi zu, bale? Bai. Elehena, atxez baliz, eta nire izena da Elehena. Eta zuek ere lehenak, Oso griegi hori. Bai. Podiumaren gailurrean, 90 puntu irabazita. Garazi, Jon Matxin, beste rumeste beharko genuke. Eroglifiko danak agertu ala asmatzen joan. Garazi, etxetik? Ondo. Etxetik ondo, hemen ja... Etxetik ondo. Norbat trediena bizetatik, etxetik? Bera, Bai, zalantzarik gabe. Ondo orduan erakustera zatoz, Garazi, ondo. Hemen helburua darako paga igoera bat. Beti ere. Erakutsi beharko du. Berea, bai. Ondo. Badator, lehenengo eroglifikoa, denpara. Ibaian ikusi ditut, bai? Lupa. Bai? Tartian? Txalupa. Txalupak. Badarantzunan esati, lupa be bai, tartian zer? Korrika, Ze korrika mota? Martxa. Venga? Bai? Ibaian ikusi ditut? Martxa lupa. Zer diot joan momentu? Venga, bai, bale. Martxa eta lupa bat. Martxa lupa. Ikusi ditut, Ibaian. John Gong Garazirekin maite mindu da? Eta Akaso? ontzat eman dio? Akaso? Sartu da. Hortxe. Eta martxa, beste zalantza toto bat, martxa egiten duen jende hau, hauek martxosoak dira, teknikoki? Esango nuke? Esango zenuke. Bai. Hortxe duda, zalantza. Da gero, poteuen taberna bat ezin Baita ere. bestera. Hola. Potetik bestera. Kriston martxe dabil. Bigarren eroglifikoa, denpara. Zuek etzarete hori egiteko, zer da? Kapatxak. Bai, Eixe. oso ondo. Zer behar genuen? Supermanen kapa behar genuen, eta azak behien, kapazak. Erto. Polita, Garazi etorri da diru bila, Jon Matxin ondo pasatzera. Hori berea, Hori egiten ari nahi. Ondo hori zara pasatzen, Hori pasa. Bai, da gainera ulan, da Garazi erantzuten, eta salperak ematen. Bueno, Jon Matxin gantzat orduen galderie, Batman edo Superman. Zein nahi aguzu? Batman esango nuke. Bitu. Bitu ni Superman zali nahi. Bai, Bai. Hirugarren eroglifikoa, denpara. Haren hitzak behar ditugu. Zer dira? Neurriak. Ez. Beste zo zer? Unitateak. Ez, antzeko. Kantitateak. Ez. Zenbakiak. Ez. Lista. Zenbat dauz? Bost. Lau, baterantzuna ezati. Lau. Eta, batzutan, irudimen ariketan diagoen behar dalako. Laudatu genituen. Orduan, laudatu. Haren hitzak behar ditugu, laudatu. Ados. Tarteka erogliok indar erakustaldiak egiten baititu. Nola, errazak dira? Ba, tori hau. Baina aurrekoak biak, zoragarri, 60 puntu zuentzat! Eta gainera esan diate badabilela horretan, Bai, eza? Eta orduan kontu zeukitzeko emetik aurrera. Eroglioa zerre dabilela. Kata zorroztuta dauka Bai. eta Garbiñe Biurrin betiko moduan. Esaldiak beti bezain Biurri, Koldo Iñaki, ea denak osatze ditugun, lehenbiziko antolatzera, denbora. Lehoia, Ez, askok, ez, Honekin. ez, nahasten, ez. ez Osondo? da nahasten, Ez da... ez da honekin, lehoia. Ez da lehoia? ez da lehoia, Baina honekin, askok Baina askok? nahasten dute. Askok? honekin, Honekin? nahasten dute. Hori bai. Bale, Bai. zer lokuaren ganik gabiltz. Esan duzu da kaso baina, bakizu, emozio pixka bat ematea dira Iñaki. Ze polita geratu zaigun esaldi hau. Ea bokalekin errazago modatzen garen, denbora. Galaren,
Erra aurretik bokal bat, bota? Ar. Ez da ar, ez da er, Ir. ez da ir. Or. Ez Ordua. da ordu. Ordun. Ez da ordu. Beste bokal bat, Ordena. Ordenaga. Joaren. Iluaren. Pantailan. Irekitzen. Irekitzen den, hori bai. Irekitzen den. Ondo dago, Bai, ordenagailura heltzea kosta baitzaigu. Baina hortxe dago, zatitxo bat eintzat. Aurrengo osorik antolatzen dugun. Denbora. Zurine. Zurine. Hidalgo. Hidalgok. Gune. Ez, Zurine Hidalgok. Mundua. Ez. Honetatik. Ez. Telmo, Idigaro. Ez. Eta Telmo. Eta Telmo. Idigorasek. Mundua. Ez. Gune honetatik. Lokaleko. Lokaleko. Mundua. Ez, lokaleko. Gune. Honetatik. Hori bai. Ikusten dute mundua. Hori bai. Bai. Baina, demoraz kanpo. Oso pistona. Pista ona. Ez dakit adinez. Ja. Egokituko zaion, baina oso pistona. Gero esan da, kaso bai, Igual. Tira, bai, ez dirudi, Oso argi dutenik, bokaletan asmatu behar, bai? Kontzeptua zein den argitzeko. Guazen bat, denbora. Argia eta aizea sartzen. Usteko. Hormetan egiten den irekigunea da. Hau pasuek. Asmatu beharreko arrasto hau zen, ondo. 60 puntu. Koldo Teñaki, ez da lehoia, baina asko konekin hasten dute. Argia eta haizea sartzen usteko, adi, hormetan egiten den irekigunea da, zer da? Lehioa. Komodina jokoan, ikus dezagun? Hortza, ondo, bai! Big time! Lehioa, komodina eskuratu duzu, wow, ze lehio, Ezakit orain gogora etorri zaizuena bestia, Zurine Hidalgok eta Telmo Idigorasek. Lokaleko lehiotik ikus. Ez begira, zer den, Baina ondo. Belaunaldi arrakala, batetik besterakoa. Beti zuen oso famatu egin maizen kantua. Eta ordenagailuaren pantailan irekitzean angelu zuzenak direnak. Erakutsiko zenuke zer dakozun? Argazki? Ordenagailuan edo telefonuen? Zekarrena. Bai, telefonuen? Telefonoan mundua. Oso, amezlaria naiz eta zuk. Ondo. Esaldi bat edo? Nik zeo zer, nebre bururi gogoratzeko keep calm eta flow. Eta flow denpora da. Garazik izango du mugikorrean atletikeko armarria edo? Ia, bai. Ia. Bai, balberdena. Bai, ez da? Garazik geratu da, beste gogoz, lokaleko lehiotik hori bai, ez da? Zure garaian, zarantzarik gabe. Orain zentra gaitezen. Esaldi bihurriekin, etxetik, Jan Matxin zer moduz moldatu izan gara, etxean eta? Eroglifikoetan baino bekiago. Ondo. Baina jarrai dezagun gozatzen, hori eta garrantzizkoena. Horretara etorri gara eta. Bat horren bizikoa, denbora. Soldatez. Mintzatuz. Eta zergak eta... Soldatez mintzatuz? Gelditzen dena. Ez. Zergak. Eta... Bestelakoak. Kendu eta gero, gelditzen dena. Gelditzen dena, hori bai. Hau pasuek, oso ondo. Zoragarri. Oso ondo. Eta elkarlan oso finean gainera, Bai. Aita alabak. Ederto. Zoragarri. Segi horretan, ba. Bokala datoz eta... Denbora. Jon, Jan... Ez da jo, Jan... Jani... Jan... Beste bokal bat, en eta gero, Jan... Janari... Janari... Ari... Janari ari... Lotuta... Kopa... Ez da, ko eta gero beste bokal bat, Ez da koa... Koipe... Janari ari lotuta, koipe... Tira... Arrasto txiki bat. Koipe arrasto txiki bat. Kaso honetan. Guazen hirugarren antolatzera. Ni bana izale. Koipea. Txatxa, guzti... Guazen esaldi antolatzera. Txatxa, guzti... Dena. Denbora! Lainori gabea, zeruaz, eguraldiaz. Edo antzeko ez... Eta, barkatu, zeruaz, eguraldiaz. Eta. Antzeko ez, mintzatuz. Lainorik edo odeirik edo lainorik gabea. Hori bai! Oso ondo! Eta, bai. Baina ni oso alden hau laguntza txikiena. Ja. Gero hemen puntuek banatzi dela konkontu, gero lapurtuko dieben artian. Bai, nire egia, Claro, puntu danak diez danantzat. Nire laguntzaren alde, baina lagundu dizuet nahi gabe. Bai, auzolana da, mileuza auzolana da. Ea ba. Komunitatea. Jarrai dezagun, auzolanean, bokala datoz eta... Denbora! Orbanik...
Orbanik. Edo. Edo. Aurretik bogal bat. Ez da. Inolako. Zikintasunik. Ez duen. Ez duen. Ez duena. Duena. Deskribatzeko adjetiboa. Bai! Aupa! Laguntza beharri gabe, Oso ondo, Oso ondo, hau ez talako da berrez. 80 puntu, eta soldatez mintzatuz, zergak eta bestelakoak kendu eta gero gelditzen dena da, zerua seguraldiaz eta antzeko ez mintzatuz, odeirik edo lainorik gabea, orbanik edo inolako zigintasunik ez duena deskribatzeko adjetiboa, zer da? Garbia. Garbia, komodina jokoan, ikuste zagon. Oso ondo! Garbia, bale! Bai, eta jateko ez ari garela, koiperik ez duena. Hala ere garbitasuna oso fan, Baina jatekoetan... Salbuespen bakarra. Jatekoetan koipe asko duena uzten dugu oso garbi. Bai, garbitasuna beti. Bukatu dago. Garbitasuna beti. Ei, eta argita garbi sokatira ikusgarria dator. Koldok eta Iñakik 240 puntuta komodina. Garazik eta Jon Makinek 220 puntuta komodina. Wow! Ia nola konpontzen diren gure bi taldeak. Berehala ikusiko dugu sokatira eragoaz. Garazi, Jon Makin zeuekin hasiko gara. Lehenengo erantzun hartuko dugu kontuen. Azkar ibili, komodina erabili. Bale, erantzuten hasteko prest? Moazten denpora. Nola du izena batez ere Ipar Euskal Herrian erabiltzen den bertako monetak? Euskoa. Oso ondo. Koldoinak denpora. Zein animaliarekin lehiatzen dira jokeiak? Zaldiekin. Oso ondo. Moazten denpora. Nafarroko herriberako zein herriri abestu zion Piperrak taldeak? Sartaguda. Bikain, Ematin. Bale, Koldoinak denpora. Nola esaten zaio pertsona famatu bati eskatzen zaion sinadurari? Autografoa. Bale? Garazi Jon Makin, denpora. Europako zein herrialde izan da Schengen eremuan sartu den azkena? Norvegia, Txekia. Kroazia, zein materialez ari dire eraikitzen Albaola faktorian San Juan Baleontzia? Egurrez. Oso ondo. Baita momentuaren Jon Makin herrialdeak zerrendatzen hasi da, lehenbizikoa da kontutan hartuko duguna. Ondo, bigarren zuten erantzun da, 39 puntu ies egin digute. Koldoinak izuenak dira, beraz, eutxi. Koldoinak denpora. Zein kazetariren izena dauka Andoainen dagoen kulturparkeak? Ugalde. Makin Ugalde. Martin Ugalde. Garazi Jon Makin, denpora. Zein animalia da Oianeko liburuko Balu? Artza. Oso ondo. Koldoinak denpora. Nola izena duen Eko Atxak larrabetzun duen 3 Michelin izarreko jatetxea? Azurmendi. Oso ondo. Taldaketa, denpora. Zenbat potxoki ziren emakumezkoak marrazki bizidunetan? Bat. Oso ondo. Koldoinak denpora. Zein hizkuntzatan esan nahi du bidaia safari hitzak? Suahili. Suahilia, bale. Aurrera goaz, denpora. Zenbat emakume izan ziren bertsolaritza txapelketa nagusiko azkeneko finalean? Komodina. 3. Hiru izan ziren, 18 puntu galdu ditugu, eta ondo, Garazi, bai, puntuak galtzen jarritu baino. Hobe, komodina erabili, agortu dugu aukera hori, Koldok eta Iñakik bestalde, bendik ere mantentzen dute komodina, gogoan izan. Koldoinak guazen denpora. Hego Ameriketako zein herrialdetako presidente da Luis Arce. Paraguay. Bolivia, urtarrilaz geroztik zer eskuratu dezakete doainik Ipar Euskal Herriko gazteek botikan? Kondoiak. Bai, preservatibak. Zoragarri, Garazi Jon Makin, puntu gutxira daude, arerioak, baina biziri jarraitzekotan, zuzen eta bizkor erantzun barra dago, erne beraz. Guazen denpora, zer altxatzen dute aurrek lurretik zerura Ran Roberran abestian? Uztaia. Oso ondo. Koldoinak denpora, Europako zein hiritan egiten ditu bisita gidatuak euskaraz Luka Ritxik? Erroman. Oso ondo. Garazi Jon Makin, denpora, Kant herrikoiaren arabera zenbat milioiren jabe bueltatu zen Ameriketara joan zena? 5. Oso ondo. Mutilek denpora, ze kiroletan lortu zuen domina olimpikoa Doniban Loitzunen jaiotako Janet Campbellek? Komodina. Igeriketan izan zen. Oso ondo! Eta komodin guztiak agortuta, bi aldetan 8 puntuko aldea besterik ez, eta 21 segundo sokatira bukatzeko elkarri begira, tensioa nagusi, eutxi puntuei Garazi Jon Makin animo. Guazen, denpora, zer sortzen da ura eta lurra nahastean? Lokatza. Oso ondo, loia lokatza.
Mutilek denpora. Nola izena du realeko emakumeen lehen zale taldeak? Paso. Z7, Europako zein hiritan ospatzen da mostra nazioarteko zinema jaialdia. Venezia. Bai. Wow, eta paso egitekotan bizkor egitea komeni baita. 40 puntuko alde momentu honetan. Garazi Jon Matxin, 5 segundo. Guazen denpora, Archipelagoa fikziozko podcastaren zenbatgarren denboraldia hasi da. 5. Bigarrena, zein da? Wow! Eta urrezko segunduak hor, azkenekoiek, urrezko puntuak. Soka dira bukatu denerako, Koldok eta Iñakik 223 puntu, Garazik eta Jon Matxinek 237. Bueno, zeleia ikusi dugun, zeleiakide zoragarri zinguratu eta gauden eta hori gertatzen danien, oso pozik egoten gara. Koldo eta Iñaki, eta oso pozik, baurrengo miluzepe batera egongo garalako. Eskerrik asko bikote! Venga, ba. Iritsi gara finalera, merezitako txalo zaparra da, jaso dute Garazik eta Jon Matxinek. Noren eskutik gainera, oraindik ez baititugu aipatu. Ugaotik, IPI Institutoko ikasleak, txalabero batuei! Opa! Bideoa dez, pizka bat urduri daude, Ilaski, abestu egin nahi dugu, baina ez daukagu oso argi abestu beharreko. Egingo dugu entsegu bat zuzenean, zemiluzen ez dago sekreturik, abestia dio, zakuaren bila, zakuaren bila. Bale, oso no, hori zan da entsegua, datu eman da gero zuek hasi abesten. Ados? Hora garri. Zuek kontentu? Garazi Jon Matxin? Bai. Haze sokatira ikusi dugun, ez du ginen, atzetik abiatu eta aurrerako bidea eginda. 227 punturekin sailkatu gara finalera. Horrek esan nahi du, Garazi, lehenbiziko paga estra jaso dugu. 227 euro pilatuta, baina Erne zuek eta Erne publikoa, gaur, zakuan, jokoan baititugu, 14.320 euro! Zakuaren bila, zakuaren bila, ondo. Ugako institutotik, bai, korutik ez. Baina, bueno, ez da pasatzen. Dena ere zika. Danatan ainuna superheroiak eskara izango. Aipatu dugu Superman, eroglifikoetan. Eta gainera galdetu dizut, superheroi guztukurik. Galdera zabala, bizontzat? Holan, superheroi izaliek? Bai, bueno. Zein gustatu, Garazi? Spiderman edo Thor. Spiderman edo Thor. Thor nebribe bai, azken aldian, oso ondo. Spiderman oso ondo daue bai. Bai. Ia zer gertatzen den, zakuaren bilagoaz? Eta gaurko 3 eremuak. Superman, Joker eta Batman. Aipatuko dizkizuedan aktoreak Superman, Joker edo Batman izan ziren asmatu beharko duzue. 14.320 euro. Miluzeko zaku bete-betean. Zemoz? Ongi, bai. Azadilia jokoa orduen. Badator lehenengo aktorea. Christopher Reeve. Esango nuke Batman. Probatuko du. Ideia gutxi, Batman, jarri dugu. Henry Cavill. Vale. Superman probatuko dugu, a ver. Superman. Gorpuztu zuela Henry Cavill aktoreak jarri dugu. George Reeves. Estaren anaia. Aktorin izenak ni bentsat gutxi. Non jarriko dugu? Joker, venga. Joker dela. Diego? Joaquin Phoenix. Sonatzen zaizu? Ez da bat, Nik, a ber, Superman zaharrak ezagunak egiten zitzaizkidan, nik mango nuke Batman. Vale, pues Batman. Batman probatuko dugu. Batman jarriko dugu. George Clooney. Superman, Joker edo Batman izan zen. Nik ez dakit. Ema jozu? Ez, no. Etxatu ongi. Joker, gaizto papera, ez dut ikusten hau. Superman. Bai, probatu Superman. Superman dela. Diego. Jack Nicholson. Hau Joker. Hau bai, hau Joker. Igual bakarra esmatzen duguna. Joker. Hau bai, hau fijo. Eta Christian Bale.
Ez utzizu. Esango nuke Superman, ideiari gabe. Pues Superman. Venga, hala. Zerbait esan behar da, ez? Ezagutzen duen behin bakarra da jarri. Superbotereak atara dituzue? Ez dut uste. Ez. 14.300 euro irabazteita bai, etorriko dira batzuk. Superbotereren batzuk. Eta superlagunak. Eta superlagunak. Jack Nicholson. Irribarre hori. Joker moduan, zuzena da? Oso ondo. Bai, horixe, Tim Burtonek 1989an zuzendutako Batman filmean Joker izan baitzen bera. Segurako arrakasta izan zuen, pelikulak. Henry Cavill. Eta hemen egin dezakegu. Henry Cavill, zuzena da? Superman gorpuzten? Bai, eta hain zuzen aktore britainiarra izan da zineman Superman gorpuztu den azken aktorea 4 filmetan izan da Superman. Iragarri du ez duela gehiago egingo. George Clooney. Aktorea ezaguna. Superman bezala ikusten duzue? Ointxe esango diguzu, Joker moduan, etxeko gehi esango diegu, Batman moduan ikusten dut etxien. Zuzena da, George Clooney Superman? George Clooney, Batman, izan zen Christian Bale bai, Joaquin Phoenix azken Jokerra, Oscar eta guzti eskuratuta, eta lehenengo Superman zoragarri hori Christopher Reeve eta George Reeves be Supermanen paperean. Garazi John Machin, finalean ez gara superfin ibili, baina superrondo pasa dugu, hori garrantzitsua, eta 227 eurore pilatuak, beraz, primeran eta hurrengoan, segitzeko aukera ere bai, bikote. Eskerrik asko zuek horregotien guk, ze superbotere hartzen dune. Super. Bien arte, agur!